Azken errepikak Beskoitzeko lokarri gelan. Bihar arratsean, Oinakarin taldeko 150 dantzarik ikusgarri handi bat eskainiko dute 1000 pertsonen aintzinean, eta orain zer izeneko sorkuntza. Untsa da, zenta azkenan denak elgarrin dantzatzen dugu, belaunaldi guziak nasiak dira. Eta giro goxoan parte hartu dugu denak, eta ni Oinakarinekin handitu naiz, eta bai gauza. Handana bat egintu elgarrin eta lagun talde bat gira. Zeren sorkuntzak belaunaldi guziak elkartzen ditu, 6 urtetatik 82 urteraino, Beskoitzeko Euskal Dantza taldearen 60. urte mugakari. Gaurko eta lehengo dantzariak urte batez lanean aritu dira, ahantzi gabe dendariak. Bagintuen deia jauntzi hainitz, eta Oinakarina beratsa da hortan, eta nahi ukan dute beste gauza batzu egin, eta ordean izan gira oialen erosten, eta pentsatzen nola egiten alzien. Et Karchou, pour la sortie, ça va être juste tam tam pam param tabaram param. Plazerekin berriz etortzen gira espartinen ezartzerat. Dantzak ez ditugu baita ezpada ahantziak, baina gorputzek zailtasuna dute. Gogoa emanen dugu ikusgarri hortan, zinez plazer handi batekin hariko gira. Beskoitzen ahatzeko behatzi hontan bihar 60 urte Euskal Dantzaren alde kondatuko ditu Oinakarin taldeak.